enpresa barruan eguneroko lanak eginez gauza asko ikasten dute. Albaranak eta fakturak egiten, ordenagailua biltegian eta kontabilitatea eramateko erabiltzen eta abar. Enpresako arlo guztiak aztertzeko departamentu hauek sortu ditugu. Harrera, telefono eta kanpo harremanak era guztietan lantzen dira bertan. Pasa, emaila, telefonoa eta abar erabiliz. Merkataritza, honen barruan erosketak eta salmentak egiten dituzte. Produktuak saldu eta behar dituzten materialak erosteko. Baita ere, marketing departamentua eta biltegia daude. Beste departamentu bat kontabilitatea da. Enpresa kudeatzeko horretarako dagoen programa informatikoa erabiltzen dute. Eta azkenik pertsonala, kontratu desberdinak, langile nominak, gizarte segurantzako inprimak. Mutrikutxaz konserva bai izan, bai ontxe, momentu bat. Bai, zemarren fakturi, berrotabi, bai, apunta, Hirurehun eta berrogeita hamar da 53 zentimo. Bai, gure kontu korronti 00005652. Bai, zori eskerrik asko. Agur. Era honetan, bigarrengo maila bukatu ondoren, oinarri bat izango dute benetako enpresara joateko. Horretarako duten ikasgaian, enpresa sortzen ere ikasiko dutenez, gai izango dira bai enpresa baten lan egiteko, bai norberaren enpresa sortzeko. Guztia aurrera eramateko benetako Jurrita enpresan oinarritu gara eta antxoa kontserbak era desberdinetan saltzen ditugu.